Del Gobierno, José María Aznar, ha arremetido hoy contra quienes defienden la lucha contra el cambio climático. Les ha calificado como los entusiastas de los consensos científicos y los inquisidores. All of this with the global warming and that, a lot of it's a hoax. It's a hoax. Con la excusa del cambio climático, lo que están haciendo es restarnos libertad. You think the Earth is not warming right now? So, did you notice a few years ago? Wait, do you think the Earth is not warming? Yo creo que estas predicciones catastrofistas sobre el clima no han hecho más que equivocarse. No se ha cumplido nada. La crisis climática existe, el calentamiento global existe. Hay una serie histórica desde hace al menos 30 años en el que hay datos objetivos de que la temperatura global está aumentando. Y esto es una serie histórica, entonces, y hay con distintos objetivos o intereses pretenden obtener una ganancia, ya sea política o económica a corto plazo, pues hay personas que todavía niegan que exista el cambio climático. Asenia Molulekin naiz, Munduko Medikuak erakundeko osasun arduraduna Mozambiken. Lan honetan nabilenetik bi zikloi izan ditugu. Lehena, Idai zikloia. Herrialde osoa kaltetu zuen arren, Beira hiria zigortu zuen bereziki. Eta bigarrena, Kenneth zikloia, Cabo Delgado probintzia astindu zuena. Bi kasuetan, osasun azpiegiturak, eskolak eta beste instalazio asko suntsitu ziren. Jende asko oinarrizko osasun zerbitzurik gabe gelditu zen ondorioz. Mozambique es un sitio que tiene un riesgo muy alto de que haya huracanes y tifones, y siempre lo hay. El calentamiento global, el agua caliente del mar, hace que se produzcan nuevos huracanes, y esos huracanes entran por la costa y cada vez afectan a más población. Cada vez los huracanes son más grandes, más frecuentes y más destructores. Y esto es una consecuencia directa del cambio climático. No es que antes no ocurrieran, es que ahora son más frecuentes, estadísticamente más frecuentes. Adibide bat jartzearren, orain dela gutxi, haurdun zegoen emakume baten salbamenduan izan gara, Matemo Irland. Uholdetik ihesi, zuhaitz baten gainean umea izan zuen emakume honek. Oso egoera gogorra izan zen, eta salbamendurako baliabideak jarri genituen, ama eta jaioberria toki seguru batera eramatea lortuz. En el resto del mundo hay lugares que son fatales para esto de la crisis climática. Sudán del Sur, en el cual es un sitio donde Médicos del Mundo está trabajando. Tiene un río, que es el Nilo, que es el río más grande, y que siempre con el régimen de lluvias ha tenido inundaciones y sequías, ¿no? Del Nilo depende toda la vida de una parte importantísima de África, ¿no? Pues es un río que lleva el agua a todos sitios. Entonces a veces se inunda y esto hace que salga barro, ese barro es muy fértil y se puede cultivar alrededor del Nilo, ¿no? Pero lo que le pasa estos últimos años al Nilo es que se desborda desmesuradamente, porque hay lluvias torrenciales secundarias al cambio climático, y eso hace que las personas que habitualmente vivían a muchos kilómetros, estoy diciendo, del margen del río Nilo, de repente vean que su casa se convierte en una isla. Garang Akuot doktorea naiz, Munduko Medikuak erakundeko osasun arduraduna Sudan del Surren. Uholdeek modu anitzetan kaltetu dituzte bertako komunitateak. Esaterako, elikagaiak landatzeko epe eta denboraldietan eragin dute. Eta baita elikagai hauek bildu eta gordetzeko gaitasunean ere. Gehiengoak uste du uholdeak euriteek eragiten dituztela, baina gure kasuan ia ez dugu euririk izan eta uholdeak Nilo ibaiaren igoerak eragin ditu. Zoritxarrez, uholdeek kalte handia egin zieten haurrei. Etxerik eta janaririk gabe geratu baitziren. Guzti honek eragin kaltegarria izan zuen euren osasunean, anemia eta desnutrizio kasuak areagotuz. Oinarrizko nutriente faltagatik gertatzen da hau. ¿Qué ocurre cuando el planeta se calienta? No solo se calientan las ciudades, sino que también se calienta el campo, ¿no? Y al calentarse el campo, lo que ocurre es que se seca y al secarse se producen más incendios forestales. Y esa es otra de las consecuencias que tiene la crisis climática, que es que se producen tanto sequías como inundaciones, ¿no? En algunos lugares que tenían dos cosechas al año, incluso tres cosechas al año, ahora mismo una se pierde por una inundación y la otra se pierde por una sequía, con lo cual esto produce que haya grandes bolsas de población, siempre en los lugares más vulnerables del mundo, que no tengan forma de alimentarse. Uholdeen eraginez, pertsona asko beren jaiotetxeetatik desplazatuta daude orain, janaririk eta babeslekurik gabe. Kolera eta malaria bezalako urak transmitituriko gaixotasunak ere geroz eta ohikoagoak dira eta baita desnutrizioa ere. Lehen esan dudan bezala, jendeak ezin ditu elikagaiak landatu. Gaur egun, kolera kasu asko daude herrialdearen iparraldean. Uholdeetatik ihesi, Sudandik datozen errefuxiatuen pilaketak eragina du honetan. Arriskuan dauden eremu hauetako batean, asentamendu probisional baten bizi zen pertsona bat ezagutu nuen. Bertan, etxeak ez dira etxeak, txabolak dira. Lehen, bere familiarekin bizi zen etxe batean, baina uholdeek etxea suntsitu zuten. Txabola batean bizitzean, saneamendurik gabe, euren gorotzak txabola inguruan zeuden, lurrean, euliz inguraturik. Eta hondakin hauen alboan jan eta edaten zuten, ez zutelako nora joan. Honek gaixotasun ugari eragin zizkion familiari, eta zoritxarrez egoera hau oso ohikoa da uholdeen ondoren. Kontestu honetan, jende asko luzaroan desplazatuta egoten da beren jaiotetxeetatik urrun, eta honek gerrak ere sortu izan ditu. Gainera, lehorteek egoera zail hau gehiago larritzen dute. Baldintza hauetan, gehienek ez dute beharrezko laguntzarik jasotzen. Como consecuencia de la crisis alimentaria, hay poblaciones que se tienen que desplazar de un lado a otro, de manera que el cambio climático es una parte importante de los grandes movimientos migratorios. Y además de ello, lo que hacen es provocar que esa inseguridad, esa desigualdad que se provoca por esos movimientos humanos, provoque conflictos, ¿no? De tal manera que el cambio climático es el responsable último de que existan algunas guerras. Muchos de los países más vulnerables a los efectos del cambio climático no son los grandes productores de gases de efecto invernadero, pero sí que son los principales receptores de problemas derivados del cambio climático. O sea que hay muchísimas consecuencias que se pueden poner en lo más cercano, en nuestro alrededor, Sevilla, Vitoria, Galicia, y que se pueden poner en otros lugares del mundo que son particularmente sensibles al cambio climático. Lo que sí coincide en todos los lugares es una cosa, es que cuanto más vulnerable sea, siempre sufren más.